Karrika Luze Euskara Elkartea. Zer da? Karrika Luze, Atarrabiako Euskara Elkartea da. Ribez parkean kokatua gaude. Bi helburu nagusi ditugu. Euskara normalizatzea eta euskal kultura indartzea. Horretarako, aurre eta gazteentzako aisialdi taldeak, lanpoltsa zerbitzua, helduentzako ikastaroak, kultur jarduerak eta bideokanala ditugu. Hoietan guztietan, euskara oinarri izanik. Aisialdian lehen hezkuntzako 3 eta 4. Mailakoentzat larumlai taldea daukagu. Lehen hezkuntzako 5 eta 6. Mailakoentzat jauzi eta DBH-koentzat iseka. Batxilergoko ikasleentzat ikastaro bat antolatzen dugu hezitzaile eta euskara eragile izan daitezen. Bestalde, Atargi eskolan eskolaz kanpoko ekintzak eta jostaldian euskaraz ekimenak eskaintzen ditugu. Azkenik, opor garaian, udan, aste santuan eta inauteri astean, hiritailerrak antolatzen ditugu. Batera eta Udablai hain zuzen ere. Helduentzat ere ikastaroak eskaintzen ditugu. Aurten adibidez, dantza afrikarrak eta munduko sukaldaritza. Lanpoltsa zerbitzua ere eskaintzen dugu. Hau da, langile euskaldunak eta langile euskaldunak behar dituztenak harremanetan jartzen ditugu. Beraz, euskaraz lan egin nahi baduzu, gure web orrian bete dezakezu fitxa. Kultur jardueren artean, kultur poteoa edota euskaldunon astea aipa daitezke. Gure azkeneko proiektua bideokanala da. Honen bitartez, gure inguruko gertaera kontatu nahi dizkizuegu, ahozkotasunari garrantzia emanez. Guzti hau aurrera eraman ahal izateko, Nafar Gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, Atarrabiako Udalak, eta Burlatako Udalak diruz laguntzen gaituzte. Eta nola ez, gure bazkidei eskerrak eman behar dizkiegu gure proiektuan sinisteagatik. 2016an, Nafar Gobernuak gure proiektua interes sozialeko kultur ekimen izendatu zuen. Beraz, dohaintza ekonomikoa eginez gero, errenta aitorpenean desgrabatu ahalko duzu. Zuk ere lagundu nahi bagaituzu, jar zaitez gurekin harremanetan. irubebikoitza.karrikaluze.eus